Gutxik sinistitzen zuten arren, lehendakari txapelketa irabazi ez 27ko mailan. Zeinek ez zuen sinisten? Euskal Herri Erdiak? Ez diat ezautzen. Nola junda horkoa, ze urduri zinean. Oso urduri ez egia esan. Karrera nahiko nazan netzako, eta taldeantzat. Ni banekin nahiko indartxu neola, eta pentsatzen nun gai izango nintzala usteko. Zein helbururekin atera zarete, sailkapena edo gaur ere garaipena lortzea? Garaipena lortzea. Norekin? Aukera asko genituen egia esan. Taldea oso indartxu dago eta bat baino gehiago genden irabazteko gaitasunakin. Así que hoi, mayoria hoi aprobetxatu ziraztea zen helburua. Zein balorazio egiten duzu zure denboraldiaz? Bueno, ona, hasiera pixka zaila izan zen, lesio bat eukin nun, pixka gaixo nintzen, zortea oso ona izan, baina maiatzetik aurrean nik uste nahiko ondo bideratu nula denboraldia, eta nahiko ondo jundala. Zorionak. Eskerrik asko.